Kaixo, egunon. Hasiera emango diogu jardunaldiaren bigarren egun honi, lehenik eta behin eskerrik asko ona bertaratzagatik, eta gaurko goizan izango dugun programa, izango da lehenik eta behin Madalen Epeldi izango dugu gurekin, mena eta jenen egoera Euskadin dagoen egoerari buruz hitz egingo digu. Gero, Amaia Gomezek mena eta jenen kolektiboaren egoera jatorriko herrialdeetan zein den azaldu egingo digu. 11:30 izango dugu atsedenaldia edo etenaldia kafe hartzeko. Eta gero, 12:00 mahai ingurua izango dugu funtsezko esku hartzen alderdiak bakarrik dauden gizarte atzerritarren integrazio ibilbideetan. Eta bukatzeko 1:30 jardunaldiaren amaierari emango diogu 2:00 arte. Orain izango dugun goizeko lehenengo saioa, euskaraz izango da, baukazu itzulpen zerbitzua, eta egingo duguna izango da 10:30 arte daukagu, 45-40 minutuko ponentzia izango dugu, eta gero 10-15 minutu izango ditugu galderak egiteko. Parkatu. Gurekin, mena eta jenen egoera Euskadin gai honi buruz hitz egiteko Madalen Epelde daukagu. Madalen Epelde gizarte langintzan diplomatua da eta gizarte eta kultura antropologian lizentziatua. Euskal Herriko Unibertsitatetik soziologian doktorea eta bere tesi doktorala egin zuen gazte migratzaileen gizarteratze prozesuan zentratua. Gaur egun, EHUko lan harreman eta gizarte langintzako fakultateko irakaslea da, baita ere ikuspegin immigrazioaren euskal behatokian ikertzaile kolaboratzailea eta parte hartuz ikerketa taldearen ikertzaile edo kidea. Berak, gai honen inguruan bere tesi doktorala egin zuen, gai honetan aditua da, eta gaur goizeko lehen saio honetan emango diguna izango da Euskadin daukagun panoramika bat eta bera ulertzeko gako batzuk. Besterik gabe, Madalen, zure hitza. Eskerrik asko Arkaitz, aurkezpenagatik, eta berak esan duen bezala eskerrik asko guztioi ere ona bertaratzeagatik, jardunaldi hauetara bertaratzeagatik. Arkaitzek komentatu duen bezala, nire aurkezpena mena eta jena, hau da, kontzeptu hauek erdarazkoak izango lirateke, menores extranjeros no acompañados edo jóvenes extranjeros no acompañados. Euskeraz ikedan inoren kargura ez dauden adingabe migratzaileak, baina agian ez da hain ezaguna eta horregatik horrela jarrita usten dugu, bai? Orduan, apur bat nondik norakoa aurkezpen honena azaltzen dizuet, lehenengo diapositiba honetan. Hasiera batetan agertuko dizkizuet, bakarrik dauden adin txikiko atzerritar hauei buruzko datu batzuk, oro har zenbat diren, edo zein bilakaera izan duten, eta kasu honetan izango dira, oraindik adin txikiko direnak, kontabilizatuta daudenak hauek direlako, Gero apur bat nola esku hartzen da hauekin, zein baliabide ditugu. Puntu garrantzitsu bat izaten da, adin nagusitasuna betetzen dutenean zer, eta hemen sartuko ginateke genekin, hau da, jóvenes extranjeros no acompañados edo gazte migratzaile hauekin, hau da, adin txikiko diren bitartean legearen baitan babes bat badaukate, tutelatuta daude, baliabideak ere gehiago dira, adin nagusitasuna betetzen dutenean, hor nahiko egoera gogorra edo bizi dute edo inziertoa, Eta gero amaitzeko, gainetik aipatuko dut izeba proiektua dela Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Baketik Fundazioak daukaten hitzarmen baten bidez martxan jarritakoa eta agian momentu jakin batetan eraginkorra izan daitekeena gazte hauei momentu horretan, 18 urte bete eta hain galduta gelditzen diren momentu horietan akonpainamendu bat egiteko.
Bueno, orduan, hasierako atal honetan sartuta, zenbat dira, hor jartzen dizuet berri bat, orain dela hilabete inguru atera zena, Diario Vasco, eta esaten du Euskadi es la tercera comunidad que más menas tutela con 990 el pasado año, bai? Orduan, ja horrek ematen digu, nolabait zertzelada bat edo, seinale bat Euskal Autonomia Erkidegoan dexente daudela, bai? Edo pisua esanguratsua dela. Orduan, hemen aipatzen den modura, Ceuta eta Melilla kontutan hartzen ez baldin baditugu, izango litzateke hirugarren autonomia erkidegoa, estatu mailan, mena gehien hartatzen dituena edo. Aldi berean, Arartekoren txosten batek, 2018koak, esaten du, baita ere Ceuta eta Melilla salbuetsita, proportzioan, proportzioa kalkulatzen baldin baditugu jau da, komunitate autonomia erkidego bakoitzean dagoen biztanleria kontutan hartzen baldin badegu, proportzioan mena gehien jasotzen dituena izango litzatekela Euskadi, Ceuta eta Melilla salbuetsita. Eta hain justu ere, Arartekoak ematen duen datua da, 1000 biztanletik 0,3 bat zazpi izango litzatekela proportzio hori, Arartekoren txostenean aipatzen den beste gauza bat da, Euskadira iristen diren gazte hauen kopuru esanguratsu bat geratzera datozela. Batzuetan proiektu migratorioa izaten da, Europara bidean pasoko leku bat izaten dela Euskadi, eta kasu honetan Arartekok esaten digu gehien bat bai direla bertan proiektu migratorio hori gauzatzera datozenak. Orduan, datu zehatzak ikustera pasata, Estatuko Ministeritza Fiskalak kaleratutako azken datuen arabera, hor ikusten dituzue datuak bai Euskadi mailakoak eta bai Espainia edo Estatu mailakoak, Orduan ikusten dugu, oroar, bi lekuetan gorakada bat eman dela, naiz eta Espainia mailan gorakada hori, edo marra hori, askoz ere gorantzkoagoa ikusten den. EAE mailan pasatzen gara 2014 urtean 306 izatetik 2018an 980 izatera, Espainia mailan 3660tik 13700 eta 386ra. Autonomia erkidego bakoitza kontutan hartzen baldin badegu, gazta moduko grafiko honetan ikus dezakezue, hasieran aipatu dugun bezalaxe, nola Euskal Autonomia Erkidegoa izango litzateken, Melillako datu hori kentzen baldin badegu, hirugarren autonomia erkidegoa, lehenengoa Andaluzia izango litzateke, gero Katalunia eta atzetik Euskal Autonomia Erkidegoa egongo litzateke. Orduan, bada lurralde bat, nahiko gazte hauek norako bezala hartzen dutena. Egiten baldin badegu banaketa 3 probintzien artean, ikusten duguna da, hasieratik beti Bizkaia izan da gehien izan dituena, gehien jaso dituena, baina batez ere azken urteetan egon den gorakada, garbi ikusten da grafiko honetan ere, nabarmen Bizkaian jaso dela, Araba eta Gipuzkoak gorakada izan dute, baina neurri apalago batetan, Bizkaian berriz kopuruak asko igo dira. Proportzioak kalkulatzen baldin baditugu, estatuaren baitan zein proportzio daukaten EAE mailan eta probintzia bakoitzean, ikusten dugu, EAE mailan egon direla aurreko urteak, proportzio handiagoa erakutsi dutenak Euskadi mailan, estatu mailan kokatuta, hau da, 2015an adidez 9,6, 2016an 10,1, 2017an 10,8, 2018an apur bat jaisten da proportzio hori, hau da, estatu mailan
edo estatua kontutan hartuta Euskadi mailan erakusten duten proportzioa apur bat jaitsi da azken urte, edo datuak ditugun azken urte horretan. Eta hemen antzeko gauza bat ikusiko genuke, ez? Gazta bakoitzak erakusten du, estatua izango litzateke osoa, eta gero EAek zein proportzio izan duen. Bai. Hemen ikusiko genuke probintziazka desglosatuta. Orduan ikusten deguna da, lehen aipatuta bezala, proportzioan Bizkaia izan dela beti bi heren edo jaso dituela, ez? EAen izan ditugun, Euskal Autonomia Erkidegoan izan ditugun gazte etorkin hauetan, bi heren Bizkaia jasoko lituzke 2015ean eta 2016ean, eta 2017 eta 2018ean ja ikusten da gutxi gora bera 3 laurdenetara igotzen dela hori, bai? Orduan, labur bilduz, esango genuke krisi ekonomikoaren baitan edo ostean beherakada eman bazen, gero horren errekuperazioarekin berriro gorakada bat eman dela, bai? Eta Euskal Autonomia Erkidegoko kasuan, batik bat Bizkaian nabarmendu dela gorakada hori. Eta dena den, esan behar da, ikusi den bezala, azken urtean berakadatxo bat ere nabarmentzen dela hor. Gero, perfilen inguruan, hemen ez dut ezerra aurkeztu, atzo ere komentatu zuten beraien aurkezpenak egin zituztenek, gehien bat mutilak, neskak desentez gutxiago izan dira beti, hasieratik, baina bai egia da, azken urteetan kopuru apur bat azten ari dela. Gero, Magrebetik etorritakoak dira, oro har Marokotik gehiengoa, eta neurri txikiagoan, Sahara hegoaldeko Afrikatik. Apur bat datuak ikusi ostean, nola datoz? Orain dela urte batzuk, gehiengoa, tradizionalki eredu ohikoa izan da kamioi azpietan eskutatuta, bai? Hortan jerren edo fronterako herriren batetan itxaroten zuten, halako kamioi baten azpian sartu, eta gero kamioi horiek ferrietan edo sartzen ziren frontera pasatzera, eta horrela lortzen zuten. Mila bider ahalegin du edo ahalegin egin ostean normalki, batzuetan iritsi ere ez dira egiten, heriotzak ere ematen dira, baina iristen direnak gehien bat tradizionalki horrela iritsi izan dira. Dena den, azken aldian, eta hau ere ministeritza fiskalaren txostenean jasotzen da, azken aldian gero eta gehiago patera bidez ere etortzen ari direla. Nola esku hartzen da gazte hauekin edo zein baliabide izango genituzke? Adin txikiko diren bitartean, Foru Aldundiak du erantzukizuna gazte hauena, bai? Zentro tutelatuetan ingresatzen dira gazte hauek, eta normalki bizi dira beste mena batzuekin edo beraien egoera berdinetan dauden beste gazte batzuekin, bai? Gertatzen dena da, naiz eta gaur egun ahaleginak egiten ari diren toki hauek edo zentro hauek igual leku urbanoago batzuetan kokatzeko, batzuetan badirela apur bat isolatuta dauden etxeak eta igual horrek ere batzuetan oztopatzen edo zaildu aldezakela beraien gizarteratze prozesua. Orduan, Arartekoren 2018ko txosten horretara itzulita berriro, txalotu egiten da, txosten honetan foru aldundiek egoera hori kudeatzeko egiten duten ahalegin hori, baina aipatzen da baita ere oraindik badagoela asko egiteko edo ez galela oraindik iristen, adingabe hoien eskubideak guztiz bermatzera edo. Zentro berriak irekitzeko ahalegina eginda eta hori ere txalotzen da, bai? Azkenean, azken urteetan asko etorri direnez, leku berriak behar izan ditugulako, orduan hori txalotzen da, baina dena den aipatzen da askotan gainezka daudela, ez? Eta 30 plazako zentroetan adibidez 100 eta piko egotera iritsi izan dela. Eta baita ere txosten honetan agertzen den beste gauza bat da profesionalen egoera
latza askotan, ez? Bertan horrela esaten du. Esperientzia eta implikazio handiko profesionalak dira, baina nekatuta daude. Denboran barrena luzatzen den tentsio egoeran lan egin behar dutelako. Eta zentzu horretan eskatzen da lan baldintzak hobetzea, bai. Azkenean, batzuetan horrela lan egiteak zer dakar, profesionalek bajak hartzen dituztela, bai. Eta ni gazte hauekin kontaktuan egon naizenetan, behin baino gehiagotan aipatzen dute nola prozesu gogorroiek pasa ostean eta zentru batetan erreferente bat izatera iritsi direnean, agian hor gustorago sentitzen hasi, konfiatzen hasi erreferente horietan, eta hauek baja dela eta zentruan egoteari usten badiote edo erreferente aldaketa bat izaten baldin badute, beraiengan baduela nolabait deskonfiantza sortzen zaie beste edonorekin ere berriro konfiatzera iristeko. Gero, gertatzen den beste kontu bat, notizia honetan ere agertzen den kontua izango litzateke, bai, menores extranjeros, tutelados, pero no autorizados. Orduan, hemen esaten den moduan, nabarmentzen da askotan, tutelatutako gazte eta kudeatutako erresidentzia baimenen artean desoreka bat dagoela, bai? Eta Euskal Autonomia Erkidegoko kasuan, 2018ko datuari dagokionez, ikusten da, aipatu dugu, 1000 inguru egongo liratekeela gazteak, eta berriz M7 ziren, kudeatzen ari ziren baimen horiek. Orduan, horrek ere eragiten die batzuetan 18 urte bete behar, adin nagusiko bilakatu behar, eta baimenik gabe egote horrek ere inzertidumbre handia eragiten die, kasu horretan ateratzen baldin badira zentrotik, beldurrak sortzen direlako baita, bidaliko ote dituzten berriro ere beraien herrialdetara, eta bar. Eta orduan iritsiko ginateke puntu klabe honetara, ez? Adin nagusitasuna betetzean zer? Ze adin txikiko diren bitartean esan dugun bezala, babes legal hori badaukate, eta nolabait, badaude tutelatuta, badaude zentru batzuetan, bai? Baina adin nagusitasuna betetzen dutenean, printzipioz legez adin nagusikoak dira, eta orduan iristen da momentu nahiko kritikoa gazte hauentzat. Orduan prestatuta hartu dut, irudi hau dela Save the Children entitateak 2016an kaleratutako txosten batetan agertzen zena, bai? Eta hemen agertzen zaigu lo que pasó y lo que debería haber pasado, edo beraiek gazteek askotan buruan dutena gertatuko zela. Orduan, normalki beraiek igual datoz pentsatzen, noa Melillara, han zentru batetan biziko naiz, handik denbora batetara traslado bat egingo dute, edo eskatuko dute niretzat, eta babes baldintza batzuetan iritsiko naiz, kasu honetan Madrilera jartzen du, baina beste edozein lekutara, ez? Bertan nire dokumentazioa onartuko da, eta zentru batetan sartuko naiz, bitartean ikasiko dut kurtso bat edo, bai, kualifikazioa apur bat, eta 18 urte betetzean, aterako naiz sistematik, kapazitatuta lan bat egiteko, eta ziurrenik lan aukera batekin edo kontratu batekin, bai. Hori da, agian, espero dutena, eta batez ere gaur egun gertatzen ari dena, ze hau ere gero aztertuko dugu